Hauxe da gure herrize. Gernike. Askontzako Gernike arbolie da. Merkatu plazie. Punte luzi izan egon, gero haukoa da, zekoa da. Picasson Gernika, Gernike eta bere historize. Baina Gernikek bateko zaine zeunek ez diren altxorrak, sekretuek. Alan zela topatezu, ondo? Batzuk ez dakize, tropikoan ez bagauz be, tropikalak izen algarela. Ta eguraldi hona dauenien, benido remoten daben bule barra duko gule. Eta batez begure sekreturik handizena, jenti dala. Gernikarrak, geu. Goizero eguzkiregaz batera izertuten diren bizilagunek. Urotxuk kendu, da igiri azurrek kendu bari. Eta munduko gauze txikizek direla munduko gauzerik ederrena. Otoiek zetan baino bizu, otoie. Ez da zute guzten txarto, Tai hauxe da, bai. Eta akseino txiki bako txanatzien izen bat dauela. ¿Quieres que te ponga el papel de regalo? María Ángeles, Beñat, Idoia, Yamile, Pedro, Javi, Aliotz, Agurtzane, Eunjai, Ainara edo Mila, pertsona bat. Txikiz jaua, polit jaua, osasuntxo haua, urreko haua. Eta holandala Gernike bizi jaua, danon haua, bere kaliek kali hau, etxiek etxi hau, urrun dauena urbil hau, eroso hau. Eta zeu, bai zeu, honin jokarren ederra hau, zoriontsu haua. Horrezegaitik eta tropikalak izeten segiduteko, nik Gerniken.